Laboral kutxarekin egizu nahi duzuna, bazatoz? Bidaia mundiala. Guztiari bai, noski. Nire pisu berrian, lasai. Kuadrilla, gaur parranda. Kapritxo ederra. Go, badakizu zer nahi duzun eta lortzen lagunduko dizugu. Laboral kutxa, bada beste modu bat. Kaixo, ongi etorriak saio berri batera. Gaur, uztailak 23, asteartea elkarrizketa bakarra izango dugu. Landarteren 2024 edizioa aurkezteko gaurkoan markekin egongo gara hizketan. Baina, honekin hasi baino lehen ikus dezagun gure betiko edukia. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Larunbatean, Lizarrako Los Llanos kulturetxean kontzertua egongo da. Jokin Pinatxok pentsalari azkearen profila du. Sortzailea, divertigarria, asmo handiko arlo artistikoan, lasaia eta atsegina arlo pertsonalean. Janus Lester musika bidaia bat da, eta kapitainaren txanoarekin eta banda handiarekin itsasontzi bateko dantza pistan jarriko da Jokin Pinatxo. Uztailaren 27an iluntzeko 9:00 Lizarrako kulturetxean. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1856 urtean Henry David Thoreauk uko egin zion kapitazio zerga ordaintzeari, desobedientzia zibila izeneko idatzian. Urte batzuk geroago, 1967an, Detroiten izugarrizko istiluak hasi ziren, ekintzaile afroamerikarrak aurkako poliziaren sarekada baten ondoren. Egun berean, baina 2001 urtean, Iruñeko Gazteluko plazako lurrazpiko aparkalekuaren lanak hasi zituen udalak. Eta bukatzeko 2003 urtean, Euskal Herriko historia irakasten zuten eskolak zigortu behar zirela adierazi zuen Nafarroako presidente Sanzek. Diario de Noticiasen titular nagusian, harakinak, lorezainak, soldatzaileak eta gidariak prestatzeko ikastaroak eskaintzen ditu Nafarroak. Nafarroako enplegu zerbitzuaren, enpresen eta elkarteen ekimenak eskariei erantzun nahi die. Prestakuntza ekintza guztietara 322 pertsona joango dira, eta horietatik 130 kontratu bat lortuko dute. Profil sozio-sanitarioan 75 pertsona daude izena emanda. Kamala Harris kirolariekin atzo etxe txurian izandako ekitaldian. Titularrean, Kamala Harris indartsu irten da. Erdiko berrian, peinado epaileak Begoña auzitegiatik galdetuko du Sánchez. Goiko berrietan, alde batetik Barañaingo PSNek ez du bozeramailea askatuko. Beste alde batetik, 9 identifikatu Ezkabako gotorlekuan izandako suaren ondorioz. Beheko berrietan, alde batetik, igoera osasunaren erronka. Emakumezkoen taldea berriro entrenatzera bueltatzen da. Beste alde batetik, Lisa Txaptxeten hitzetan, jokoan zenbait handia egiteko ekipoa dugu. Diario de Navarraren titular nagusian, epaileak Pedro Sánchez deitu du lekuko gisa, honen emaztearen kasuan. Gobernaburuak idatziz deklaratu ahal izango du, edo uko egin. Argazki nagusian, uzta biltzeko makina bat azken egunoetan Abarzuzako zereal zelai batean lanean. Titularrean, errekorreko uzta. Goiko berrietan, batetik, Lizarrako Zuziria Hermoso de Mendozarako. Bestetik, emakumezkoen osasuna berria abian da. Erdiko berrietan, alde batetik, gotorlekuko sutea piroktekniarekin lotzen dute. Beste alde batetik, Nafarren 154 boluntariotzan sartuta daude.
Amaitzeko Kamala Harris hautagai demokrata izango da. Gararen titular nagusian, Harrisek babesa eman dio bere izendapenari. Argazki nagusian, Cisjordaniako argazki bat dugu. Israelek Cisjordanian duten etengabeko indarkeriak haur palestinar bat hiltzen du 2 egunetik behin. Eskuineko berrian Donostiatik Erromara, Ur Kirolakeko Olimpikoak. Ur Kirolakeko 9 arraulari Erromara joan ziren 1960an, 8 lemazaineko disiplina olimpikoan lehiatzeko. Beheko berrietan, alde batetik Josu Mujikaren kasua auzitegietara iritsi da. Beste alde batetik Antonia Maria Manot hilda, txikiren ama. Bukatzeko langileei erantzuteko deia egin dio Labek Pradalesi. Berriaren titular nagusian Josu Mujika hil zuelakoan, kereila bat jarri dute Mikel Legarza El Loboren kontra. Senideek auzitara jo dute etan identifikatutakoaren eta Jorge Cabezas komisarioaren aurka. Argudiatuta, biek aitortu dutela Mujikaren hilketan parte hartu izana. Madrilen hil zuten Mujika, 1975ko uztailean, eta gizarteriaren aurkako delitu gisa aurkeztu dute salaketa. Argazki nagusian Kamala Harris dugu. Titularrean, Harrisek libre du bidea. Bidenek Ameriketako Estatu Batuetako bozetarako hautagaitza erretiratu ondotik, Harris prest da demokraten presidentegaia izateko. Eskuineko berrietan, alde batetik, Labek Pradalesi eskatu dio beste garai bati ekiteko sindikatuekiko harremanean. Beste alde batetik, jazak hartuko du Donostia gaurtik igandera, 76 kontzertu programatuta. Jarraian, Israelek beste 70 palestinar hil ditu, Gazako Maguasi gune segurua bombardatuta. Azkenik, Euskal Herriko ingurubirakeko lehenengo seriea. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Santi Leoneren hitzetan, hizkuntzak ikastea merkeagoa izanen da aurten hizkuntz eskolan. Matrikulazio kanpaina zabalik da Iruñeko hizkuntz eskola ofizialean. Post hizkuntza ofizialetan, euskara, ingelesa, italiera, frantsesa eta alemana eman daitezke izena. Lehenengoz, euskarazko C2.1 maila ere eskainiko dute. Eskuineko berrietan, alde batetik, 9 lagun identifikatuko ditu foruzaingoak Ezkabako sutearekin harremana izan dezaketelakoan. Beste alde batetik, Nafarroa orotan lagun plataforma erakundeen eta voluntarioen arteko zubia. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartean, uda giroak jarraipena izango du. Temperatura maksimoek gora egingo dute eta barnealdean 28-30 gradu ingurukoak izango dira. Erribera aldeko zenbait tokitan balioak ere altuagoak izango dira eta bero egingo du. Kostaldean, aldiz, eguerditik aurrera brisa ibiliko da eta temperatura ez da hainbeste igoko. Maksimoak 25 gradu ingurukoak izango dira. Eguzkia jaun eta jabe izango da, egunaren amaieran Kantauri isurialdean behe-hodei batzuk agertuko diren arren. Arratsalde gauean haizea indartu egingo da, batez ere hegoaldean. Asteazkena moteletik hasiko dugu ipar partean eta egunaren lehen zatian kostaldetik gertu sirimiria egin dezake. Baina arratsalderako atertuko du eta hodei geruza saretu egingo da. Hala eta guztiz ere, baliteke kostaldeko zenbait tokitan ez jasotzea. Hegoaldean, berriz, goizean goizetik giroa argiagoa izango da. Ipar ukituko haizea ibiliko da, bixi samar, arratsaldean Ebro ibarrean. Eguneko temperaturak apur bat egingo du behera, baina egun sentia epelagoa izango da. Kaixo, lehen esan bezala, orain markekin egon gara Landartetik datorrena. Landarte 2024 edizioa aurkeztera datorrena. Kaixo, zer moduz?
Kaixo egunon, ongi. Bueno, kontatu dezakezu zer den Landarte? Landarte da Nafarroko Gobernuko Kultur Saileko programa propio bat, eta orokorrean, planteatzen duena da, herri txikietan prozesu parte hartzaiden bidez, sorkuntza proiektuak, no? Horretarako gonbidatzen ditugu sortzaile nafartarrak edo Nafarroan bizi direnak, eta hori, nolabait Landarten elkartzen gara arloko eragileak, alde batetik ditugu herriak, gero sortzaileak eta gero gaude talde antolatzaileak. Eta hori, nolabait bere ohiko guneetatik sorkuntza garaikidea ateratzeko asmoko ekimen bat da. Eta zergatik sortu zen edo ze helbururekin sortu zen, noiztik egiten da? Aurten da 8. edizioa, eta egiarran azken urtetan hainbat testu inguru geografiko ezberdinetan, Europa mailan edo mundu mailan, gero eta ekimen gehiago garatzen ari dira landa eremuan. Erran nahi dut, kultura garaikideko ekimenak, igual normalki beti kokatzen ditugu hirigunetan, eta azken urtetan zabaltzen ari dira horrelako ekimenak landa gunetan. Eta horrelako ekimen ezberdinak badira, igual kasu haunitzetan, adibidez, egonaldiak antolatzen dituzten zentro rural, gero eta gehiago badaude, gero artista batzuk egiten dute bere lana, baina konstelazio handi honetan bai badaude proiektu batzuk edo proposamen batzuk nun parte hartzailea zentroan dago, eta Landarte nolabait kokatzen da gune hortan. Eta 8 urte hauetan zehar, esango zenuke bilakaera jasan izan duela Landartek, eta zehar lotan ezakit helburuen aldetik. Bai, egiarran lehenengo 3 urtetan igual beste gixaz planteatzen zen programa, baina 2020an talde antolatzailea aldatu zen, eta orduztik gaude 6 pertsona talde koordinatzaile hortan, eta bai nolabait urtez urte zehazten ari gara prozesua edo proposatzen dugun metodologia edo mekanismoa, eta uste dugu gero eta proiektu ez dakit afinatuago edo nolabait ikasketa haunitz egiten ditugu, hemen Landarten denok ikasten dugu, sortzaileak, antolatzaileak eta dena ongi badoa ere bai herriak, zenta kanpotik etortzen diren sortzaile horiek, dena ongi badoa nolabait ikasketa batzuk baita uzten ditu herriak. Orduan, bai, behintzat taldea antolatzailean gaudenok, gauza asko ikasi dugu urte horietan, nola, adibidez, oraintxe bertan daude aurtengo sortzaileak hasten, beraien prozesuak, nola planteatu dezaketzu lehenengo pausu horiek, zenta, herri txiki batera iristen zarenean, igual ez da hain evidentea nola sarrera hori egin behar den. Horrelako pausuak gero eta afinatuago ditugu, eta gure ustez hau gero isladatzen da hori, igual ez emaitzan, baina bai prozesuaren kalitatean, eta sortzaileekin gero eta gehiago elkartzen gara, online bidez edo presentzialki, orduan bai, eta adibidez guk udaberrian iristen garenean guk mediazio lana taldea herrietara,
pues, tokatzen zaigu, bueno, lehenengo pausoak ematea. Pues, bueno, lehenengo momentu hori nahiko delikatua da, eta, bueno, uste dugu gero eta erresago gauzatzen dela hori, pauso horiek, ez? Beraz, zuen lan egiteko modua ere bilakaera horrekin aldatu joan da, ez da? Bai, nolabait sortu dugu eta sortzen ari gara gure lan propioa, no? Zenta, karo, igual landarte ulertzeko azpimarratu behar da, hemen landarten ez da gertatzen, osea, herri batek ez dio artista bati enkargu bat egiten, eta alrebez, eta ez da ere artista bat ez da joanen herri batera bere proiektu propiokin. Baizik eta hemen gertatzen dena da herri bat eta sortzaile bat elkartzen dira eta elkartze honetatik aterako da proposamena, ideia, proiektua. Eta hori nola egiten dugu, no? Pues, udaberrian Ane eta biok mediazioan egiten dugunak egoten gara herri horietan, aurre bizita batzuk egiten ditugu, bizita horiek balio dizkigute pentsatzeko eta erabakitzeko nor gonbidatuko dugu herri honetara joaiteko, eta gero udaran iristen dira sortzaileak herrietara. Eta orduan hasten dira lehenengo fase bat, hilabete bat eta erdiko fasea, nun bizita batzuen bitartez sortuko dute proposamena. Oraintxe bertan daude ikerketa aurre fase horietan sortzaileak. Eta orduan ja gero udaran amaieran eta udazkenean gauzatuko dira proiektuak. Orduan, hori adierazteko udaberrietan guk gure bizitetan iristen gara herrietara eta galdera batzuk momentu hortan ez dute erantzunik, no? Adibidez, baina nor etorriko da gure herrira lan egitera eta guk ez dakigu. Eta orduan zer egin dugu, ez dakigu. Eta nik parte hartzen balin badut, ze tokatuko zait egitea, ez daki. Orduan, galdera horiek, erantzun gabeko udaberrian, hori beti tokatzen zaigu aintzinean izatea. Eta gero eta erresago daukagu hori, egoera delikatu horietan aritzea. Zenta jende batzuk igual beldurtzen da, edo denek erraiten digute ez dut jeuz ulertu, ez dut ezer ulertu, eta nola kontatuko diot herriko beste eragilei, eta hori, orduan, urtez urte lasaiago gaude guk, eta nolabait igual besteak lasaitzen dira. Eta zeintzuk dira normalean landartek aurkitzen dituen erronkak? Erronkak, gure saiakera beti da, landarte bakarrik prozesuek irauntzen dute hilabete batzuk, 2-3 hilabete, batzutan 4-5 hilabete ez gehiago. Orduan, hain txikiak direnez, proiektuak ezin dugu helburu handi finkatu. Orduan, guk beti erraiten dugu ariketak proposatzen ditugula. Badakigu beste testu ingurutan edo marko ezberdina balin badaukazu, bai badakigu eta ezagutu ditugu hainbat kasu nun arte garaikiden bitartez edo sorkuntza kulturalen bitartez nolabait eraldaketa sozialaren esparruan sartzen zaren, ez? Baina hori egiteko denbora gehiago beharko zenuke eta nolabait beste marko bat, orduan, bai landarten beti saiatzen gara hausnarketa, gaur egun nola bizitzen garen herrietan, horrelako gaiak bai beti mahai gainean ezartzea, hau da guretzat lehentasun bat, eta beti hori gertatzen da, baina gero badakigu, proposatzen duguna, ezin du ariketa txiki bat baino gehiago izan. Orduan, saiatzen garena da, hori, sorkuntzaren bitartez hausnarketa prozesuak garatu
eta nola beti kanpoko, herritik kanpo ekartzen dugun sortzaileak, pues bueno, pentsatzen dugu haiek buruan duten, ez dakit, tresnak edo begiradak edo, ez dakit, baliabideak horrek suposatuko du nolabait herri barnean dauden dinamika kolektiboak elikatuko dugula. Zentaka gu iristen gara herri batzuetara nun ja dinamika kolektiboak dauden, bestenaz ezinezkoa zen. Herri batean zerbait kolektibo eta gogo kolektibo bat ez badago, ezin dugu horrelako planteamendu egin. Orduan, dinamika kolektiboak ja badaude eta ongi balin badago eta hau beste helburu bat izan leike da nolabait elikatu dinamika kultural eta sozial horiek, ez? Eta ze kultur proiektu garaikide motak sortu dira proiektutik? Denetarik, berez horregatik guk beti mintzatzen gara sortzaileak, erraiten dugu, ez dugu erraiten artistak zenta batzutan, gonbidatzen dugula, diseinatzaileak, arkitektoak, zinegileak, antzez lanak egiten dutenak, baita artista plastikoak edo lo que sea, no? Orduan, denetarik eduki dugu, hori erantzuteko manera errexena da landarte.es webgunea sartzea, baina bai gertatzen dena askotan da gonbidatzen ditugun sortzaileak landarten daudenean beste esparru batera eramaten dutela beraien lana, no? Adibidez, zinegile batek landarten ez du zine egin. Edo antzerkia egiten duena ez du antzerkirik eginen landarten. Edo marrasten duena, beste lan bat egin du. Batzutan bai, zinegile batzuk eduki dugu eta zine egin dute. Baina guk animatzen ditugu sortzaileak gauza berriak frogatzeko edo bere ohiko lekutik ateratzea. Zenta kontutan hartu behar da, sortzaile gehienak normalean usatia dira bakarrik aritzea. Eta landartean, bai ala bai, aritu beharko dira herriko batzukin, nahi dutenekin, baina beti zerbait kolektiboa izan behar da. Eta horrekia, kriston ezberdintasuna markatzen du. Orduan, kokatzen ditugu sortzaileak beste toki batean, igual batzutan eramaten dute beraien lana baita beste esparru batera. Orduan, denetarik dago. Entzunezkoak, liburuxkak, edo webguneak, edo audio, arte sonoro, denetarik eduki dugu. Eta nola aukeratzen dituzue gonbidatu behar dituzuen sortzaileak? Ja, bai, hori, udaberrian egiten ditugu gure bizitak, talde mediazio bizitak, eta gure bizitetan hainbat ohar hartzen ditugu, gaude egun osoak libreta batekin oharrak jasotzen, eta gero ohar horiek partekatzen ditugu beste talde koordinatzaileko lankidekin. 6 gaude talde koordinatzailean, eta orduan 6 horien artean, ezin ditugu. Eta irizpide batzuk argi daude, adibidez, sortzaileak Nafarroan bizi behar dira, edo Nafarrak balin badira eta kanpoan bizi balin badira gertu izan behar dira. Adibidez, Bilbon bizi balin bada norbait ongi, baina Bartzelonan ja ez digu balioz, eta hilabete batzuen zehar joan beharko da hainbat aldiz herri horietara eta sobera urrun bizi balin bada norbait, ezinezkoa da. Orduan, hemengo izan behar da, eta gero ja irizpideak dira, ez dakit nola erran, intuitiboago, guk ikusi duguna,
orduan, bueno, daukagu zerrendak, eta gutxi gora bera badakigu zeinek ditugu Nafarroan, eta bai, sei pertsona horien artean eztabaidatzen dugu, pues, igual norbait daukan, no sé, baliabide horiek edo perfil hau, no? Eta gutxi gora bera, bueno, ezke kasuz kasu ikusten dugu. Batzutan erresa da, adibidez, aurten, no? Daukagu herrietan daukagu Elgorriaga. Pues ara joan behar zen sortzaile euskaldun bat, bai ala bai, no? Hori, baina irizpide hau oso erresa da, baina gero hortik haratago aukeraketa da, bueno, ez dakit, sistema zehatz gabeko aukeraketa. Hori, eztabaida kolektibo baten bitartez. Eta gertatu zaizue noizbait esatea ez dago inor irizpideak berez betetzen dituenak. Ez, hori ez zaigu gertatu, baina bueno, egia da, aukeraketa da pixkat, bueno, sekulan ez dakigu zer gertatuko den, eta nola gauzatuko den elkartze hau, herria eta sortzailea nola enkajatuko den. Egia da, kasu gehienetan, gero pentsatzen dugu, ongi aukeratu dugu, eta normalen bai sortzen dena, amodio fuerte herrian eta sortzaileen artean. Baina, bai, guk ere bai daukagu hori, incertidumbre hori guztiz guk ere bai. Osea, herrikoek ez dakite zer gertatuko den, eta horrek igual beldurra sortzen zaie. Sortzaileak ere bai oso beldur edo urduri daude hasieran. Baina guk ere bai, guk ez dakigu aukerakete hori ongi gertatuko den, ala ez, no? Orduan, bai, beti da, momentu honetan denok puntu berean gaude, Eta landartetik, arte autonomikotik arte publikorako trantsizioa sustatzen duzue, ez da? Azaldu ezakezu pixkat zer den hau? Edozein kasuan, horri buruz zerbait esateko guk planteatzen duguna landarten da askotan arte garaikidea eta landa eremuari buruz pentsatzen balin badugu, gure burura iristen diren lehenengo irudiak dira, adibidez, herri bateko plaza batean eskultura bat, edo herri bateko kanpokaldeko eremu batean eskulturaen eremu bat, edo ibilbide bat nun aurkitzen dituzu pieza artistiko ezberdinak, edo muralak, edo festivalak, edo kontzertuak, edo horrelako proposamenak. Guk landartetik saiatzen gara formatu horietatik haratago joaitea. Orduan, arte publikoa erraiten dugunean, normalean pentsatzen dugu hori, gune publikoetan objektu artistikoak plazaratu edo evento festiboak edo hori baita gauzatu. Guk saiatzen duguna da hortik formatu estandar horietatik haratago joaitea. Normalean, herri dinamiko horietan ja egiten dute horrelako ekimenak. Haiek, bertako eragileek bultzatzen dute horrelako ekimenak bertako artisteekin edo gonbidatzen dituzten artista batzuekin. Horregatik guk landarten planteatzen diegu denei, sortzaileei eta herrikoei beste gauzak frogatzea. Eta horregatik da, formatu igual, emaitzak beti egongo dira, baina guk saiatzen duguna da, emaitzak ez iraunkorrak ustea herriko karriketan, baizik eta guri gehiago interesatzen zaiguna dira gertatzen diren
egoerak edo gertatzen diren elkarrizketak edo momentuak, ez? Zerbait bizirik gertatzen dena, no? Bizirik, no? Alde bizirik daukaten proiektuak, hau da interesatzen zaiguna. Gero, emaitza fosilizatu horiek guretzat ez daukate hainbeste importantzia, behintzat gure proposamenean. Eta nola ziurtatzen duzue landa eremuko biztanleen beharrak integratzen direla proiektuan? Hori galdera ona da. Hori beti guk udaberriko bizitetan beti azpimarratzen dugu. Hemen udaran aterako den proiektuak nolabait zuen interesak edo beharrak bat egin behar du, horiekin, baina orduan nola saiatzen garan, han eta biok sortzaileekin elkartzen gara, haiek iristen direlaik herrietara, gurekin iristen dira, beraien lehenengo eguna da gure azken eguna herrietan, eta gero haiek ja gelditzen dira herrietan eta gu ja gelditzen gara etxean, baina urtero online bidez egiten ditugu bilerak, haiekin, sortzaileekin. Orduan, hortik orain lehenengo aste horietan, nun proposamenak zehazten ari diren, guk egiten ditugu bilkurak eta nolabait kontrastatzen dugu ea noraino bertakoekin ari diren solasten, noraino bertakoen interesak edo beharrak edo gogoak noraino irakurtzen ari diren edo zaintzen ari diren, eta hau da, eta baita bertakoei eskatzen diegu aktiboki izatea. Orduan, zerbait gustoko ez badaukate, erran behar digute, eta hori argi uzten diegu, eta baina bada hori, zainketa prozesu baten bitartez egiten dugu. Ez ustea sortzaileak bakarrik, eta gero, hori, gainean egonda. Eta 2024ko edizio honetan, ze herrik parte hartuko dute? Bai, aurten ditugu 5 egoitza, zenta herri gehiago, zenta daukagu adibidez Elgorri, hor Malerreka baiaran, gero gaude Untzitiko baiaran, eta han ditugu 6 herri, osatzen dutena udalerria, bai edo Untziti, gero gaude Oibarren, Zangozan ondoan, gaude Oteiza, Elizarratik gertu, eta azkenik Rada dago Kabarrosutik gertu. Orduan, bardeetatik Malerrekaraino daukagu hori, egoera ezberdinak. Eta orain prozesuaren ze puntutan zaudete, hautatu dituzue, ez dakit ze puntutan zaudete orain? Bai, maiatzan aukeratu genituen sortzaileak, eta nahi baduzu aipatuko dizut, Elgorrin dagola Ekine Etxeberria, zinegile dena, gero Untziti baiaran dago Oiane Makinez, artista plastikoa, gero dago Radan Maria Azkarate, argazkilaria dena, Oteiza, Lizarraldeko herri hortan dago Estefania de Paz, clown, antzerkia eta kabareta egiten duna, eta Oibarren dago Peru Galbete, musikaria eta artista plastikoa. Orduan, duela gutxi iritsi dira sortzaileak herrietara, berez aste hauetan lehenengo bizitak egiten ari dira, eta, datorren 3-4 asteetan, segituko dute bizita horiek egiten, eta gutxi gora bera, abuztuaren, agorrilaren 10-15ean, ja proposamenak zehaztuko dituzte. Eta gero ja, agorrilaren 2. 15 aldean, irailan, urrian, batzutan igual baita azarora arte luzatzen dira prozesuak, gauzatuko dute proiektuak. Orduan, oraintxe bertan,
sortzaileak sartzen ari dira herrietara, eta daude momentu intenso batean nun sartu behar diren herrira, hainbat eragileekin gelditu, paseo bat eman, kafetxo bat hartu, bilera txikiak egin, eta hori, oharrak jasotzen, eta ja burua jotake daukate, ja hasten ari baitira pentsatzen, zer egin dezakegu, herriko norekin igual, zeinek animatuko diren edo ez, noiz eginen dugun, eta igual orain daude jaietan eta ez da momentu egokena, edo igual itxoin behar dugu, ikasturte hasiera arte. Orduan, hori dena, parte hartzaileak, egutegia, aria, edo gaia, edo aria mekanismoak, hori dena oraintxe bertan zehazten ari da. Orduan da, garai oso importante eta oso intensoa denentzat bai. Eta zer da espero duzuena edizio honetatik? Ze espero dugu? Edizio honetatik. Beti bezala espero dugu aterako diren proposamenak nolabait hori, herriko eragileen interesekin bat eginen dutela, prozesuak bizirik izatea espero dugu, Osea, orain ateratzen ari diren ideiak nolabait hemendik urte bukaera arte aldatzen ari balin badira, ideia horiek horrek erran nahi du benetan zerbait bizirik gertatuko dela, Eta hau da guretzat importantena. Ez orain ideia itxi bat zehaztea eta hori gauzatu, hori, ez dut erran nahi interesik ez dutenik, baina guretzat interesgarrienak dira prozesuak nun prozesuan beran zehar aldatzen dira gauzak, Eta benetazko prozesu bat gertatu dela. Hau da, a priori, guk beti espero duguna. Mark, bukatzeko ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait ahaztu zaigun? Bai, igual bukatzeko azpimarratu behar duguna, iaz, beste lan lerro bat ireki genula Landarten, eta da podcast moduko proiektu bat, eta nun Nafarrotik kanpoko gustatzen zaizkigun edo interesatzen zaizkigun eragile ezberdinak gonbidatzen ditugu. Iaz, eta bereziki gonbidatzen ditugu eragile pertsona horiek nolabait Landartekin egiten duten beraien lanak nolabait harremantzen da Landartekin. Eta iaz gonbidatu genuen Leongo artista bat, Susana Kamaraleret, eta aurten gonbidatu dugu Galiziako artista eta mediatzaile bitartekaritza lana egiten duen Fran Quiroga. Fran Quiroga Concomitentes proiektuko koordinatzailea da, eta Concomitentes da Espainia maiko, kriston referente bat, arte parte hartzailea, transformación sozial daukan helburukin eta hori. Orduan, hori gure podcastan egiten dugu audio pieza batzuk eta bideo elkarrizketa grabatzen dugu bideon, eta hori Landarteko webgunean dago eskuragarri iazko Susana Kamarakin egin genuna, eta aurten orain, hemendik bi asteetara grabatuko ditugu aurtengo materialak. Eta, hau da bereziki Landarten gertatzen diren hausnarketa igual teorikoagoak edo gure lanetik, ikasketa horiek egiten ditugunak, beste edonorekin partekatzeko. Eta oso pozik gaude linea berri honekin, eta uste dugu aurten gainera udazkenean seguramente Iruñan antolatuko dugu ekitaldi irekia,
Frank Quirogakin solastu duguna pues, partekatzeko, eta bueno, ja erranen dizuegu noiz eginen dugu ekimen hori, baina bueno, gure ustez oso potente izanen dela aurtengo podcasteko edizioa. Bueno, Mark, mil esker, eta ea zer moduz joaten den edizio hau, eta elkartuko gara edizioa bukatzerakoan, ea komentatzeko, ea zer moduz joan den. Bai, ederki, hemen egonen gara, bai. Bueno, agur, ondo segi. Bai, gauza bera. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Laboral kutxarekin egizu nahi duzuna, bazatoz? Bidaia mundiala. Guztiari bai noski. Nire pisu berrian, lasai. Kuadrilla, gaur parranda. Kapritxo ederra. Go, badakizu zer nahi duzun eta lortzen lagunduko dizugu. Laboral kutxa, bada beste modu bat.